Bai, idazten eta irakurtzen ikasteko gozatu egin behar dute aurrek. Baina nola sortu esperientzia benetan atseginak? Haurren lehenengo 10 urteetan ahozkotasuna lantzea funtsezkoa da. Idazten ikasteko aurrena ahozko adierazpen egokia eduki behar delako. Horregatik lehen hezkuntzako kimu proiektuan eredu gozagarriak eskaintzen dizkiegu ikaslei, obra literario ilustratuak. Hoiek testuak ahoz jasotzen dituzte eta behin eta berriro entzunez, memorizatu eta dramatizatu ere egiten dituzte. Ondoren, testua barneratutakoan hitzekin jolasteko unea iristen da. Eta horretarako obra literario bakoitzari lotutako materialak baliatzen ditugu. Letra bingoak, dominoak, hiztegi txartelak, prenda eta aldrebeskeria txartelak, eta horiek guztiak plazer eta motivazio iturri bilakatzen dira aurrentzat. Gainera, kode idatzia modu ludikoan eskuratzen jarraitzeko, bestelako jolas eta baliabideak ere erabiltzen ditugu. Ahokorapiloak, ipuin eta olerki txartelak. Horrela, hizkuntza egiturak jolasean bereganatzen dituzte ikasleek eta sormenerako gaitasuna ere garatu egiten dute, euren testu propioak sortu ahal izateko. Horregatik, gozatu, irakasten eta ikasten. Jo guregana lasai.